Egiptoko piramideak nola sortu zituzten ikustera. Edo Txinako Gresia nola sortu zuten iker dezakegu. Baita Kristobal Kolonen lehenengo begira gerrintezkere. Historia liburuak aldaren hitzake bai, baina lehen bidaia ezberdina behar du izan. Bikaina litzateke. Badakit, etorkizunera bidaliko zaitut, eta horrela etorkizuniko asmakizun berri guztiak inor baino nago zagutuko dituzu. Imaginatu, gu haute galarien asmatzaileak izatea. Itzela. Makina konfiguratuko dut. 2200 urtera. Ene, abeldurra. Dena prest, argi, gogoratu. Ekarri aldituzun lagin guztiak.
Hene, Baierrara etorkizuna. Dena zarkituta dagoela dirudi. Interesgarria. Uala, harrigarria. Ara, hau bai froga ona. Hau eramaten badut? Non dago Margaret? Hori ez dakita ere, zure xerifaztara. Hori eta zure lana. Ideiarik ez. Ba, ni xerifa izango banintz, nire herrian gertatzen den guztia kontrolpan izango nuke. Bai berandu, ez da normala. Aspergarria. Egin dezagun zerbait, madama etortzen den bitartean. Zer da proposatzen duzuna? Neskatxa derrauek, ez altzuten atzo numero berri bat estrenatu? Egia? Neskak, erakutsi bezeroni zer ikus daiteken Kansasko saloian. Bikaina ikuskizuna. Hemen txegeratuko nintzake betiko. Jakina, alako neska ederrekin. Koloreak aterako dizkiguzue. Begira nor datorren. Margaret, bazen gari etortzeko. Beste isun bat jarri beharko dizutala. Merezi du, bai berandu. Kanpoan entzaiatu behar izan dugu. Ez deus esan, amorratuan ator. Ez daki giltza galdu edota lapurtu egin didaten. Nonde montere dago, nire giltza! Aizue, ezagutzen alduzu erko tipa hori? Ideiarik ez? Norote da? Ez dut hemen inoiz ikusi. Zu! Giltza? Egurrezko etxeak?
Bakero bat, zaldiak... Bakero bat? Zuri natzaizu, frastera! Iker madarikatua, farguestera bielin hau. Barkatu, nirekin ari altzara? Zer ari zinen marmarka eta zer duzu hor? Zer da eskutartan duzun poltsatxo hori? Ez, zuk esan duzun moduan poltsatxo bat, baino ez. Tipa honek ez zuen Margareten giltza hartuko, ezta? Giltza? Ze giltza? Nik ez dut inolako giltzarik ikusi. Ez dut inolako giltzarik ikusi. Ez da nire poltsan sartu. Inondik inora. Sheriff jauna, eskatuko altzenioke mesedez poltsan duen erakusteko. Andreak esan duena entzun duzu, ezta? Ba, egia esan, giltzatxo bat topatu dut bai. Nire giltza! Kansaseko saloneko, madama. Baina ez denbora luzerako ez da. Ez luzerako. Eta nor dago zuekin? Nor da modu bitxean jantzita dagoen hau? Herri honek nazkatzen nau. Ni, inorez, hori da, ez naiz inor. Zer demontra egiten duzu pezue berriro hemen? Lehengo guneko eskarmentuarekin, ez hartzen duen nahi izanala? Aurreko gunean egun txarrean harrapatu induzun, baina gaur laguntza dakart. Eta begira zer duen horrek eskutartea. Hau bai sorpresa, ez ala izango. Gure saloneko Giltza hori nik nire galantuko dut. Eta horrekin batera, herrienetako salona eta bertan egiten diren ikusi dut. Ekarri giltza madarikatua, denbora luze izan duzu eta nik asko bezainduko dut da, emakume hau txoiburu bat da. Ez ondakeriarik niria esan, etxia ba oraintxe bertan. Babuz izeinan giltza nirea da, salaia zurekin bai desaste galantan. Nork izango ote du orain arrazoia, urteak dara mazkigu eztabaida hontan. Giltzapean dago baten madarikatua, azkenean saloi gabe geratuko gara. Ez duzu inoiz lortuko, ez didazue salonak enduko, ez horixe. Ez da izide egon, taberna denbora gitxegi egon da zure. Da hola jarraituko du. Aspertuta herrian umeo katxarritat, eskotasuna batzanik harriko du errat. Margaretik goten zaigu zara biztirat, esperientzia du eta izen ez daitezera. Salona zurekin etorkizunik ez, bezeroen gustakoan ez berez. Ze panorama dudan eskuetan, Ongi amaitea zaila duzu benetan. Nork izango ote du orain arrazoia, urteak dara mazkigu eztabaida hontan. Giltzapean dago ate madarikatua, azkenean saloi gabe geratuko gara. Zuniri saloiak endu, bai zera. Zure aldean asko zen numero hobeak egiten ditut nik. Kansasen ez dut liskarken hartuko, beraz. Aski da, utzi emakumea pakean. alferrikan ez zarete, giltzarain nirea da. Nork izango ote du orain arrazoia, urteak dara mazkigu eztabaida hontan. Giltzapean dago ate madarikatua, azkenean saloi gabe geratuko gara. Azkenean saloi gabe geratuko gara. Onartu ezatzu, zure gaia bukatu eta nire iritsi da. Ez du, ekarri giltzariona! Ez eman giltzarik, zabaitzen zuen joez zuen geratuko. Kansasen ez dut liskarken hartuko, beraz. Konpontzen ez zaiten bitartean, giltzazio inori emango. Azkenean saloi gabe geratuko gara. Ez dut deustarako behar, emaidazu nire giltza. Ez da pentsatu ere, giltza hori Jackson Andrearena da. Giltza hau, baliandia duen froga bata. Eta laborategira eraman bar dut, lagin gisa. Froga historikoa da. Laborategia, zer da hori? Zuzendu bazterra, Wesley jauna. Kansaseko legearen 5. artikuluak dionaren arabera... Nola zen? Aizu, nela uste duzu, zazela? Ez duzu hemendik ale egingo, ez da pentsatu ere. Zu ni bezala, hemen, kieto parau. Nola zoaz? Lasai. Arma batu! Zer da zarata hori? Kasu! Ikono hemendik! Senyora! Guazen beratzetik! Harrapatuko du! Azkar! Etor zaitezolea kakatiarakoa! Emaidazu giltza lapurtzik Geli hori atxilotuko zaituz! Giltza nirea da! Ez denbora luzez.
Zer egin duzu atzeman nizkizun 20 eurorekin? Tira, ez du jakin nahi, uz nazazu pakean. Zertan zabiltza? Hane, etorkizunera bidali dut. Etorkizuneko asmakizun berri guztiak inor baino lehenago ezagutzeko. Ni izan naiz munduko lehen zientzialaria, Da Vinci baino bea. Berriro txorakeri horiekin. Munduko ospetsuena, aberatsena. Nontzuen nik artera. Historiako onena. Txorakeriak niri ez gero. Aita, dirua! Ez azara konturatzen, historia egingo dugula. Historia zuk buruan dituzunak. Az zaitez beste bat bilatzen. Honekin handuz ez da kamiseta misero bat erosteko ere. Historia, historia. Iritsi zara? Konta. Zer ikusi duzu? Egan egiten duten propultsoreak, zerbitzuran izan ibiltzen diren errobotak, denekin nahi dut. Etorkizuna kakatialakoa! Emaigazu giltzala, portzekina! Geldiora, atxilotuko zaitut! Izan nidea da! Ez zenbra luze. Txotxalalakoa, nora bideri nauzu? Akatuko zaitut! Baina, zer da hori? Arma bat? Barkatu, madam. Baina arazo handiaz balitz, importa ez bazaizu. Jetxiko zenuke, mesedez. Mesede, mi arma. Neskak, nire pistolak. Neskak, pistolak! Kendu pareti. Emaiuzu tiroini. Lasaitu gaitezen, hemen nik agintzen dut. Hitz egin zazu, zer gertatzen ari da? 2100 urtera bidali barrin duzula, astoaren putza zuretzat. Ergelarakoa, ez alduzu 2200 urtera bidaiatu ala? Baina hemen kontrolean, Kontrolean jartzen duena kakaputz, ez du funtzionatzen. transfusionadoreak errebisatu berri daude. Eta bateriak kargatuak, ez dut ulertzen. Farguestera bidali nauzu, mendebalde urrunera, bakeroak diligentzia bai, hori guztia, eta gainera begira. Ies egiterakoan nire atzetik etorri dira. Eta retzen zaitu, erakutsiozu nola konpontzen ditugun gauzak kantsasen. Lasai, non dago lurraldeko xerifa? Jeitxe arma hori. Arren, Poliziari deituko diogu bestela. Polizer? Egizu zerbait kontarralakoa. Baina zer nahi duzu egitea? Azal ezatela? Niaztiko aldarazaren, ikusiko duzu herritarri kontatzen didanean. Utziko aldiozu bere lana bakean egiten. Zuk diozulako? Isobiak! Lehenik eta behin, non dago konderriko xerifa? Ze xerif eta ze xerifondo? Ez altzarete konturatu, beste garai batetan zaudetela ala. Denboran zehar bidaiatu dugula? Beste garai batean gaudela? Hau bai txiste bikaina. Baina, nola arraio bidaiatuko dugu denboran zehar? Hori ez da posible. bai, posible da, gaurtik. Bueno, bihartik. Orain berdin dio. Guk sortu dugu makinarekin, bai. Beno, oraindik konponketak behar ditu. Bai, baina lortu dugu. Esaten ari zarete... Ez, gaudela, kantsasen. Ez zaudete kansasen. Ez da, 1880 urtean ere. Euskal Herrian zaudete. 21 mendean, 2017 urtean. Ez da posible! Nekane! Ekarri gaurko gunkaria. Nekane! Ui, baina, nortzuk dira hauek? Inautirietan algaude? Alde mendik, goza seriotan ari gara. Aizu txikito, ze diskotekatik atera zarazuk? Aita, nor da hau? Ez da inor. Ikusi eta begiratu. Non? Hemen, goiko partean. Zer? 2017ko maiatzaren bosta. Nola? Kendu paretik. Egia da. Orduan, non gaude eta nola itzuliko gara? Nola itzuliko zareten? Lasai, zuek arretan mantendu eta entzun. Aita, orduan? Lortu duzu? Uarezu! Txiripa 8 euro hauek ez dute inoiz asmatzen. Dena berarte batzuk azten. Makina berak etzen ez diren. Ara izan zen, txorakeria hutsa. Guri ametsa. Nira metz gaiztoak. Poreren barrera ustea. Denbora galtzea. Zientzia. Txatarra! Ez aldre bestu historia, eta utzi niri. Konta ezak. Hamar urtez lanean asmakizun hontan, egun ta gau egon gara laborategian. Azkenik bukatuta bengoz lortu dugu, han hemen kaibiliko gara tokatzen zaigu. Gu
gure ametsa bete da. Lortu egin dute Denboran zehar animeika asmakizuna martxan jarri da. urteagaia Etorkizunera bagoaz animeika lortu dugu animeika gure ametsa. animeika Bai, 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 bai. animeika zure ametsa bai baina amets gaiztoa, txatarra mordoa, ez asmakizuna. ai, ai, Zortea izan da eta zezara trebea, zientzialari eroa, ta laguntzailea. explosiba Hau etxatarra mordoa, ez zaigustatzen denboratzean, animeika asmakizuna martxan jarri da. urteagaia Zorakeria hotzata, aita nire paga. Makina ez eta rautza bela esan eta gero, ez da pentsatu ere. Ezke txatarra hutsa da. Ametsa da! Txatarra da. Ametsa da! Piparia, karakola eta barea. aita, aita, aita animeika Argituko aldira, ez da bainan daude. Pobretik aterako gaitu ba. Zarakieratik zoriaita. animeika Badute Uste dut baiet. gure ametsa betea Lortu egin dute. denboratzea animeika animeika ikusten duzue, ez da zaila gaur egungo gazteek ez dute ikasten. Arrazoi duzu, itzul gaitezen orduan. Beno, lehenik makina berkonfiguratu beharko genuke ea Egipton agertu behar garen. Edo ilargian. Batek daki. Aizue, salona ireki gabe dut oraindik. Eragin buruari numero berria prestatzeko ditut eta. Lasai, presarik ez. Bueltan zure dantzari horiek niretzat dantzatuko dute eta. Ez da pentsatu ere, salona nirea da. Neskak, uste dut momentu honetan horrek gure kezkari txikiena izan beharko lukela. Uz dezagun ez da bai da bueltarako. Arrazoia nirea da, kontu zibili. Itzergelei belarriak itxi. Zer modu zabiltzate? Hementxe, arazoaren bila. Plakak ongi jarri zenituen. Ergelalakoa? Ez zenituen plakak gurutzatuko, ez da? Ai ba, agian. Ez zaitut makinatik hurbil ikusi nahi. Lasa egon zaitez. Itxoin, gogoratzen duzu ze plaketan jarri zenituen kableak? Uste dut, baietz? Orduan uste dut arazoa konpondezak edala. Aizu orduan, nondik barena nihurtzen zara gauetan? Gauetan, herriko salonean nola ez? Hori da, nire salonean. Salonean? Nik pintxapotean nahiago dut. Bai, nik ere bai, nola ez? Bukata duzu, Eta gaur gauean, zer? Gaur, gauean, zuk nahi duzuna. Dena prest, guazen? Ni hor sartu, ez da pentsatu ere. Horrek bueltan eramango gaitu, ez da? Noski. Zuez bazatoz, hobe, arazo gutxiago. Baina joan gaitezen, giltzaperak hartuko du bestela. Ez da nita zain erra ziruatuko. Joan beharra dukat, ikusiko dugu elkar. Dituko diazu? Diligentzia eskutitz bat bidaliko dizut, agur. Diligentzia? Nola? Zer?
Ei, probatu zuek. Nola? Zer? Entzun! Nola? Entzun! Nola zer entzun? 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 Aldapeko zahararen adarraren, aldapeko zahararen adarraren, aldapeko zahararen adarraren, aldapeko zahararen adarraren, Aldapeko zagarraren, aldapeko zahararen adarraren, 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 ez gaude etxean. Ai, ama, ez dugu sekula santan asmatuko. Ei, norbait dator, izkutatu beharko ginateke. Hobe genuke izkutatzea, arriskutsua izan liteke. Arrazi duzue, baina lehenago ziurta gaitezen zaran gauden. Artoa bildu, lurrak irein, urtiro gauza bera. Uzta, uzte eta uzta. Ez zai bat ere, uztatzen. Gure lana da, ez altxatu burua, segi lanean. Ezkarriko minez nago, makurtu eta makurtu. Bai, ni ere, baina hau da emakumeok egin behar dugun lana, beraz, segi ere iten. Zu beti berdin, emakumeok hau eta emakumeok bestea. Baina emakumeok liberok izan gaitezke, eta ez beti etxean gelditu. Baina, aita? Eta gainera, ez dakitzuk, baina nik etxean egon nahi dut. Hemen ez zaigu deus falta? Askatasuna falta zaigu. Nik beste lekuko jendea, hizkuntza, kultura, ezagutu nahiko nuke. Bikaia litzateke. Bai, nahi duzuna. Baina nola pentsatzen duzu hemendik alde egitea? Egia esan, ez dut hortan pentsatu. Baina ez dut uste ezala izango denik. Iez, egingo dut. Zer? Iez egin? Bakarrik utzi barra nauzu? Ni banoa, baratzen eta kokoten aino nago.
Eta aita, ez dugu zer egiten uzten. Etor zaitez nirekin. Nola egongo dira nire bi alabak? Baratzean, beti bezala. Kontuz. Alabak, non zaudete? Hemen gaude, hemen gaude. Eraztu madarikatu hau oparitu zugunetik, bere mepe sentitzen naiz. Aita izango da, baina hau alabak tratatzeko modua. Kaixo tartalo maitea. Bai, kaixo. Zer moduz da aurtengo uzta? Nahiko ongi, zera 50 txampon lortu ditut. Nola? 50 txampon besterik ez? Ekarri poltsa hori. Zer? Hemen gutxienez. Txampon baino gehiago daude. Gezurtia da, Mari. Gezurtia da. Ekarri poltsa hori. 50 txampon guretzat. Gezurra esateagatik. Hau zurra ezagatik gertatzen zait. Tartalo, alabak hemen dituzu. Kaixo alaba maiteak. Kaixo aita, kaixo honeka. Gogoratzean duzue zer egin behar zenuten, ikuiluak... Bai aita, badakigu hartu abildu eta ikulua garbitu. Gaixoak, ez alizute pena ematen? Ez, egunero egin beharko lanak dira. Arrazoi duzu aita. Badakit, nik beti daukat arrazoia. Eta orain, segilanean, azokara bueltatu ernaiz galdutako bereskuratzera. Honeka, non zaude? Banoa, ez dut minutu bat ere bakarrik utzi. Azkeni joan da, ze astuna den. Entzongo balu, Ez diot beldurri. badakizu nolakoa den. Hemendik aldegin behar dut. Lehen bai lehen. Ez da bururatu ere mindik ez egitea. Bai, nola edoala desagertu behar dut. Aita zerretuko da! Eta libertarekin aldegiko banu? Ezin dut alegin, eta badakizu. Ezin dut alegin, eta badakit. Joate manaiz, nork egingo ditu txerako lan guztiak bestela. Larrutik ordainduko duzu! Hauek emakume honen kizunak dira. Eta orain, nonde montre gaude? Etxean ez, beti ere. De dio, nora ekarri gaituzue? Baina... Ongi etorri erdiarora. Erdiaroan gaude. Erdi aroan. Zalduzu hau txori entzun? Ahotsa. Txoratuta zaude. Zarata bat entzun dudan atzetik. Ai ama, beldurra! Eta nortzuk dira hauek? Nola nortzu orain guk? Nortzu zarete zuek? Deabra dira, ez dira fidagarriak. Begiraien jantziak. Zera... Etorkizunetik atoz. Etorkizunetik, bai zera, ez da posible. Ez da posible. Bai? Dena duela urte batzuk hasi zen. Gure ametsa. Denboraren barrera ustea. Hori ezinezkoa da, seguru gezurretan ari direla. Egia izan liteke begira beraien jantziak eta... Gerrian dituzten gailu hauek. Agian, hemen eta alde egiteko gure momentua da. Hemendik joan nahi duzuela? Gustora. Zertan zabiltzate? Gu ez derrez, segilanean. Eta hauek, nortu dira? Tartala jauna, jendarrotza dago lurretan. Jende arrotza, nola usartzen dira nire behin menik gabe. Jantzi bereziak dara mazte, eta zura dabekin, bizketan egin dira. Nire labekin ez du inork hitz egiten nire behin menik gabe. Nortzuk zarete? Ni... Zera... Iker, munduan dagoen zientzialaririk ospetsuena. Ez nazazukitu! Distantzia mesedez! Tartaloen aurrean zaudete, erreniaga inguruko lurguztien jabea. Nondik etorri zarete? Etorkizunetik. Etorkizunetik? Bai, misterioso bat. Baina, hori ez da posiblea. Denbora zehar bidaiatzea zinezkoa da. Gure denboraren makina. Zer denboraren makinetaz kontu? Niri gezurrik ez gero! Egia dela esaten dizugu. Ez egin kasurik, ez da denborik sano. Eskarmentu bat merezu dute. Tartalo jauna ingenatu nahian? Eta bere lurretan gainera? Desagertu nire begi iztatik! Honek ez dit susmonik ematen. Baniri tipo hau gustatzen zait. Berea dena babesten du. Hori, berea dena babestu. Uste dut ez dela momentua. Isilu zaitezte. Zu, kontatu egia! Ba, zera, barkatu jauna, zure lurretan sartu gara, inogo baimenik gabe, tronpatu gara, barkamenik zintzonak eskatzen dizkizugu. Horrela du gustuko ni jendea. Gezurra esan duzu eta horrek zigorra merezi du! Barkatu itzazu aita laguntzeko daude ba. Beza dute lehen esan nahi gabe hemen daudela gezurti utxak zarete joan zaitezte ifer
esan dute, da gainera lurra hauetan erreniaga inguruko jantxoa naiz. Inork ez ditu ba, nire lurra hauek zapaltzen nire txaldan egiteko ez bada. Zigor bat merezik dute orain. 100 urteko esklabutza. Alde egin behar dugu, harrapatuko gaitu badator, badator! Ez zaita launak dira! Ekin ez duzate gure kontra zaudete, itxi haua! Zitzegin horrela bin eskatxauei, utzi pakean. Ongi esan da. Uste dut, arzatazko lainean. Ez itzazu alde egiten utzi. Aita, hau ez da modua. Ni etxera holtatzen ez, noroto nirekin. Badator, badator, zutan jarri da tartaro, bere esklabu izango gara betiko. Aldegin hemendik, ongi ezagutzen dugu da, harrapatu ez zaituzte utziko. Atera itzazua orain! Prestatu etxera bueltatzeko. Azkarrein eskapatu, alegin gara dago. Badator, badator, zutan jarri da tartaro, erreinaga inguruko jantxoa da. Bagoaz hemendik, ez dugu esklabutzari garrapatzen amaitu. Alde mendik! Abisetu nekazari guztiak! Orantxe bertan nire jauna. Nekazariak, harrapatu itzazue! Badator, badator, zutan jarri da tartaro, erreinaga inguruko jantxoa da. Zutan eratzen bada, bere lurrak zapalduta zigorratzen guretzat. Alde mendik! Bagoaz, hemendik, hemendik. Hau da momentua! Segi lanean eta utzi txorakeriak. Aita karrapatzen bagaitu, Mundua ezagutu nahi dut. Ez duz bizitza osoa hemen egon nahi. hemen gelditzea da honena. Zuk nahi duzu egin. Ni ordea, haiekin joango naiz. Lanean jarraitu beharko zenuke eta txorakeriak ale batera utzi. Zuraitak agintzen duen bezala. Hemendik alde egin nahi dut. Lanean jarraitu! Jarraitu lanean! Honena lanean jarraitzea da, aita aserretu gabe. Zuraitak pentsatzen ari zarena, jakingo balu. Bizitza osoa daramago hemen. Presoen antzira. Badakit, baina ezin zara inorekin fidatu, edo non buka dezakezu. Hemen baino beki, seguru. Ezin dut gehiago. Kontxoa, atzean utzi dugula uste dut. Atera mandoak, etxera holtatzeko konfiguratu. Ea oraingoan lortzen duzun. Zuek, etorriko zarete? Ni banoa. Nola demontreko embastaraiekin? Ez mazatu emakarrik utzi mesedez. Burutik zaude! Burutik zaude ala, burutik zaude aita horrela engainatuz, bizitzau baztertuz. Burutik zaude! Burutik zaudala, burutik zaude aitaren esanak betez, espetxe hontan legez. Ez dakit nola ulertu hau, zoriontsuan zara gau. Geratu zaitezu hemen, utzi ni abiatzen, ulertzen du zure aukera. Badakit, Ulertu orain zu, kostatzen zait. ulertu zu, nirea. Zerbait aldatu da orain, zerbait nire banean. Aukera hau ezin dut igarotzen utzi orain. Ez dut nik argi ikusten. Ez argi ikusi behar, errespetan nazazu nire aizpa. Zara nahi baduzu eman esku orain, hemen nauzu
bezala lan egiten gaude hemen. Ez zaigu ezer falta denetari dugu bat. Askatasuna alfa! Garantismo duera. Beraz nahi dazu, esku orain. Hemen auzu eman, esku orain. Zura aukera da. Berta, ez dakit, aitaren beldur naiz. Neskak, ez kezkatu, ni garituko naiz. Segi. Joan zaitezte, segi azkar. Joan zaitezte, nizango naizuek babesten gelditu behar dena. Joan, oraintxe bertan, ziurra zaude benetan. Aukera on bat da. Ei, segi biak benetan. Ni geldituko naiz, zenitari edo zinezur kontatzen. Baina, zerretatuko da zurekin? Ez kezkatu, etxean nago. Joan orain biak, libreak zarete. Benetan? Etxean nago ni, ahots batek esan dit, barnetik datorki. Etorriko bazarete. Mila esker ikusi arte. Zure lanak, eta bat goaz? Hei, nora zoazte zuek? Aita, korri! Bazira jauna, zure bialabak. Aukera berri bat, ireki zaigu orain. Eskerrik asko aita, baina ez dugu hemen egon nahi, berarekin noani. Zu baita maitea. Libreak izan behar gara emakumeen izenean. Beraz eman gazuko esku orain, hemen azku eman esku orain, libre izango gara. Eta gure etorkizuna izanen du eskuetan, has gaitezen bizi. Kontuz, zer zabiltza? Etro zaitez hemendik. Lehenago, agertu inuritako bat, hemen dago. Baina, zer egitun durek hemen? Aizu, zertan ari zara? Nor, ni? Ez alzara konturatzen? Zer? Neska gaixoak, alabak ez zituzu batero ongi zaindu, eta ies egin dute. Zurakatsa konpontzeko aukera polita duzu zure begorren aurrean. Arrazoi duzu, berarekin itzengo dut. Zeheraztun polita, lira eta libertarenak dira, ez da? Zuretzat. Benetan? Bai, bion artean gauz politak egin genetzake. Etorri, lan proposamen bat daukat zuretzat. Bai opari ederra. Galdera bat, zuk gauts horiek entzuten aldituzu? Bai, horrek etxean zaudela esan nahi du. Eta gure etorkizuna izanen du eskuetan, has gaitezen bizi.
Baina zer da hau? Berriro hemen? Ez da posible! Zer egin dugu aizki berriro nabueltatzeko? Plakak aizki gera ez ditugu? Uste dut ezetz. Orduan non dago arazoa? Hau bada miseria. Zuek jakingo duzue? Baina nora de Montrejoa nahi duzue? Horrelako leku ederra eta aldegin nahi? Laizten negatuko zara. Nekane, iritsi gara. Nekane? Non zaude? Auskalo, ez dut uste hemen egongo denik. Dirua doen bitartean ez gaitu molestatuko. Baina nola da posible? Berriro hemen! Hobe hemen ez badago. Nordan eskatze horita? Non dago? Ai, eta zer da hau? Eta beste hau? Utzi gauza horiek pakean eta itzul gaitezen. Etxera bueltatu nahi dut, beldur naiz. Zero hemen asko zobeki gaudela. Ez da zaila. Bueno, utzi itzazu horiek, eta konponde izatera txamankulo hori behingoz. Nire sale berri ireki behar dut. Bueltatza da garrantzitsuena. Hemendik ez bagara mugitzen, saloia. Ez zuretzat, ez da niretzat ere. Badakit! Alarma faltsua. Zepela lakoa. Ez duzu oraindik makina konpondu. Denbora soberan izan duzue. Aldugun guztia egiten ari gara. Ez eman amorerik. 10 urte dara mazkigu honetan lanean. Eta zuek orain dena presakan nahi. Pazientzia. Ez dut dure etorkizuna oso argi ikusten. Hirugarrenean lortuko dugu, ezta? Noski, ez ezagun itxeropena galdu. Zientifikoa, itxi begiak eta pentsatu. Pentsazazu ilusioz, txikitan bezala. Aukera bat ezata, hemen gelditzea. Pentsazazu amets bat, beteko dena. Xerifa izatea. Beraz, Bitor lojo hemendik, hau estutu, eta listo. Uste dut oraingoan ondo konfiguratu dugula. Oraingoan?
Eta gaurkoarekin beste bira bat lurrari. Maiatzan gaude. Maiatza, ekaina, jadanik kontua galdu dut. 4 urte madarikatu hemen, ez zinezkoa da. Nasakoak, hilargian, biziterkitu dugula jakingo balute? Arrazoia duzu, eta gainera ez dugu itxaropenik. Galdutzat ematen gaituzte. Hau, komeria. Ilargia! Nola? Zer? Ilargian gau. Baina, eta horiek? Zer demontra egiten dute hemen? Oraindik bizirik daude? Bai, Kasiopea, ekarritzazu pasean dauzkagun oxigeno maskarak eta inbokation pilulak. Baina, zer egiten dute hemen oxigeno maskarik gabe? Errusiarrak bote. Ei, badirudi, esnatzen ari direla. Dokumentatuko aldut? Jakina, noizbait, bueltatuko bagina, honen bere mamarko genuke. Bitakora kuadernoa. 2017ko maiatzaren 5. 7 lagun agertu dira konortea galduta ilargian. Nola iritsi diren ez dakigu. Oxigeno eman eta inbokation pilulak emango dizkiegu. Oharra, batzuek jantzi arraroak dituzte soinean. Oburuko mina, ze amets gaiztoa izan dudan. Bai, nik ere amets gaizto bat izan dut.
Martianoak gora, martianoak bera. Ah, Zer? Baina eta horiek? Uste dut, badakidala nortzuk diren. Jantzi horiek, jakingo zut ba. Nazional, aero... ez dugu goratzen. Nazional zer? Enea esea, NASAko astronautak dira. Munduan dauden... zientzialerik onenetarikoak dira. Hori. Hori da, NASAko astronauta gara. Eta zer ari zarete hemen? 4 urte dara mazkigu hemen, destinatera. Segunda gaur. Behintzat. Eta arezazue oraintxe bertan inbokation pilulak. Ei, Perseida, eman dizkiezue? Inbokation pilulak. Pilula hauek hilarrian egoteko ezinbestekoak dira. Oxigenoarekin eta gravitatearekin laguntzen bizuten pilulak dira? Entzunaz nituen, baina mitoa zela uste nuen. Zurrupatzarekin aski da, 24 orduko efektua dute. Hau tontakeria, nik ez dut hartuko. Ez da nik ere. Komeni zaizue! Eta gainera zapore honikoak. Gure nerako bada. Orduan, nortzu zarete eta zertan zabiltzate hemen. Ba, egia esan da, ni zientzialanean ez. Eta denboraren makina bat asmatu dut. Etorkizunera bidaiatzeko asmoarekin. Denboraren makina, baizera. Bai, baina arazo bat izan dugu. Nora ezean daramazkigu 2, 3, ez dakitzen bat bidai. Ibili badabil, baina... Ez dugu arazo topatzen. Orduan, zuek zientzialariak zarete, baina beste hauek nondik atera dira. Eta hauek hemen egotea, historia luze bat. Ah, eta nor da hau? K-22, zer gertatu da? Launianoak, batzea, eraso. Ah, monstro bat! Denak nire bizkarrean. Lasai, K-22 da, kupertarra. Bizitza, arkitu, duzuela, ilargian. Bai, eta ez dira bakarrak. Zer? Launianoak, batzea, eraso. K-22 atzerri. Berri ere betiko kontuekin. Launiano madarikatuek ez gaituzte pakian utziko. zuen basean saltoka, eta berditzen zu. Ez dago kezkatu beharrik. Gure basera etorri, giduran jolastu eta ez duten jongo meik egiten. Hasieran izutu ginen, baina ez dira kaltegarriak. Mina, beno, nasarekin komunikazio guztiak eten dizkigute. Gutxiru ditzen bat zaizu, ez dute maliziari. Ni oraindik flipatzen nago. Eta nasak baduenen berririk. Komunikazioa hautsita, K-22 konpondu, K-22 ezin, Leunianoak tontoak. Ez naiz ezertaz enteratzen. Komunikazioak hautsita ditugu duela laurte, eta probiziak agortzen ditugu, baina dena dokumentatzen ari gara. Oharra, Kupertianen laugarren erasoa, berriro ere jolasia. Kontuz, badatoz!
Okerrenak plutonianoak dira. Horiek ere ez dute kalterik egiten, baina tarteka gertu eta ilunpetan geratzen gara. Orduan, ez dago espezie bakarra. Kagoita mabi kupertarra, nabunianoak zuen basen saltoka, eta orain plutonianoak. Bai, baina topatu ditugun espezie guztiek ez dute kalterik egiten. Eta denboraren makina? Agian konpon genezake. Hementxe dago. Kagoita mabi lagundu, kagoita mabi laguna. Kuriosoa. Begira, bi kable hauek alderantziz daude. Ongi jartzeko tresnaren bat berko dugula uste dut. Eta konexio hau ez da zuzena. Kablea gaizki kagoita mabi konpondu. Ferretina, noski, ferretina, nola ez lehenago bururatu? Ferretina ilargian? Arazo bat dugu. Oso entzineko material bat da, eta ilargian oso urria da. Gu jango gara bere bila. Aspertu egiak dode eta lan bat jarri beharko geniekela uste dut. Lagunduko zaituztet. Eraman ezazuek kagoita mabi zuekin. Inguru hauek inor baino ezagutzen ditu. Kagoita mabi zuekin, kagoita mabi laguna, kagoita mabi ilargia ezagutu. Gu hemen geratuko gara, makinari azken ukituak egiten. Ez da bururatu ere. Nire saloneko giltza. Beti berdin, ezin zarete geldirik egon. Kagoita mabi putonanak ikusi, kagoita mabi iluntasuna, kagoita mabi beldurra. Ei, iluntasuna gure gana dator! Haien eserif jauna, atera pistolak! Lasai, hemen dut. Kakazarra uste dut alferik izango dela. Ara, aipatu urtuko plutonianoak hemen, berriro ere. Ilunpetan.
Plutonianoak laguntza, plutonenoak ferretina. Plutonianoak jolastu ostean ahul gelditzen dira. Hori izaten da ingan aurbiltzeko momentu bakarra. Sigi lasai, ez dira eskutsuak. Zuk ferretina bilatzen lagundu? Una, jo! Ferretina hurbilago, ferretina hor. Ferreti adimantar! Esan dizuet giltzazio dela inori emango! Ferretin ikaribu! Mimi aliambia! Entzun plutonano azkarra. Giltza? Nola zailen dago bururatu? Tori, hemen duzue beharrezko ferretina. Bi kable hauek aldatu, giltzarenkin elpalmatu, eta konponduta! Salbo gaude, etxera betetuko gara! Plutonanoak pozik laguntza zuei. Mila esker guztiagatik. Baina zer egingo duzu hemen dauzkazuen gauza guztiekin? Eta gau eta mabirekin? Ni hemen geratuko naiz zuilurrea bueltatu bitartean. Esperimentua jaso antolatu eta kagoita mai zainduko dut. Bai, segi lasai. Kofurai arride! Moja fura jaina jo julikana! Zuek ezagutzea plazer bat. Aizue, Malmarkin batera xerifa desagertu egin da. Ez dut ezer ulertzen. Nola da posible? Zene montre gertatote da. Bosta sola, xerifa eta madama. Nik dantzariak ikusi nahi ditut. Uize pena. Xerifa, desagertu egin da. Ba, pentsa ezagun zerbait. Hangore konturatzen badira, jai dugu. Borutazio bat dut. Beldurra. Eta bingoz, merezi dugun postua lortuko bagenu. Zer esan nahi duzu? Bai, xerifik ez da dago. Herri honek norbait beharko du legeak betarazteko, ezta? Egia? Eta gu izan gintezke, jaun, ta jabe. Eta orduan, dantzari panpos horien atentzia deituko genuke. Arrazu duzu. Baina horretarako, gertatutako guztia leporatu beharko genieke. Eta horrela ni xerifa izango nintzateke. Eta zu, nire laguntzailea. Barkatu, ni izango naiz horrengo xerifa. Eta zu, nire laguntzailea. Ikusi duzu gertatutakoa. Bai, nora jo dira? Desagerrarazi dituzte. Jackson Andrearen desagerpenarekin gure plana bertan behera geratuko bela pentsatuko dute. Oker daudela erakutsiko diegu. Aurrera jarraitu beharko genuke. Aizue, zer egin duzue madama eta xerifarekin? Jada saloia irekita egon beharko luke. Nora naman dituzu eta zer egin duzu giltzarekin? Ez jarraitu bideretatik, giltza hori ez guk. Eta... Zergatik nahiko guneke Jackson Andrea eta Amy desagertzea? Salonaren kontrola zer izateko, agian! Eta saloia izugarrizko dut ematen duelako. Plan bat daukazute eskutartean beti bezala. Gure lan bakarra, saloiaren Madrilen ikuskizunak hobetzea da, eta horretan Jackson Andrea da hoberena. Gure asmo bakarra berak ordaintzen ziguna kobratza da. Eta non ez dagoela? Zer? Ziniri! Orain falta dela nonbaitetik atera beharko dugu dirua. Ez? Proposamen bat bururatzen ari zait. Bota? Zuek zuen dirua berreskuratu nahi dizut, ezta? Basaloiaren kudeaketa zuentzat eta xerif berrien egokeraketa guretzat. Abila zara gero? Ez da ideia makala, baina... Iritsi gara! Azkenean lortu duzu. Betirojan hemen kebiliko ginela pentsatzen hasia nintzen. Funtzionatu du! Funtzionatu du! Munduko zientzialari prestuenak gara! Begira, begira! Bakeroak, egurizko etxeak, denboran zehar, bidaiatu dugu. Hau nasari jakinarazi behar diogu. Aurkikuntza historikoa, ezta? Zientzialari apartak gara gero! Eta bitxi baino beak! Beno, nasak ere aukikuntza bikainak egin ditu. Iritsi gara! Ai! Hau alda zuen herria. Egunan! Kaixo gizon. Kaixo, guapa! Ni xerifarekin geratuko naiz. Babestuagoa sentitzen naiz, joan zaitez dizuek. Ziral zaude? Guazen! Baina xerifak pistola du.
Pistolak. Hori ez daratze izango, neska, ez datuz gurekin. Aizu, azkenean ez dugu hitzartakoa aurre eramango. Adostutako guztia, pikutara. Ba, gu lortu dugunarekin, pozik gaude. Neska politenak, gurekin. Txikito, nik laguntzaile bat behar dut. Egunen batean ni ez banago, norbaitik ordezkatu beharko nau. Aizue, hemen norra izata da. Eimi? Non dago Eimi? Zuen kidea erdiaroan geratu da. Bertako gizartea gurea baino gehiago gustatzen zitzaile uste dut. Erdiaroan. Markatu, inmiren gatinkare alzarete, histori luze bat. Gure laguna da, zer gertatu bilakiteko eskubidea dugu. Ei, ez daldi ez zue denboraren makinarena kontatu behar? Denboraren makina. Bai, kontai ez zue, ez dizue eta idi lapurtuko. Zuen lagunarekin zer gertatu behin jakin nahi baduzue? Entzun. Dena duela Oso entzuna dut. Bitartean saloia kontrolatzea lortu alduzue? Ba ez, giltza, beste horrek eraman du eta. Ez dugu deus lortu. Tontorapikoak. Ez duzue ezertarako balio. Soldata erdi ordainduko dizuet. Aizu, baina zer espera zenuen? 5 minutu pasadira soilik. 5 minutu? Kakazarra, erloja apurtu zait? Nola, 5 minutu? Ze atak izateko? 6. Beno, zuek jarraitu foroga jasotzen. Gu oraindik ez gara bueltatu, beraz giltza gurea da. Zuek giltzara purdu zen eguten. Madarikatuak. Txeri! Txe, diz! Eraman itzazu kartzelara! Herriko giltza guztien kopia bana dugulegoan. Ze? Ezin altzen nuen lehenago esan. Ideia osoan, ez altzaizu uratu ala? Txotxolarakoa? Babua zara gero. Babua, txotxoloa, barduan giltzatani bagoaz. Ez, etortzitezona. Ekarri giltzaren kopia nira da eta! Azkatuta nago! Bidai osoa daramazue giltza horren inguruan eztabaidan, zuen saloi nazkagarria kudeatzeko. Zergatik ez duzue bion artean kudeatzen? Bion artean? Ba ez zera. Ba, zuen dantzari entrebezia. Zuen hotxekin batera. Elkarrekin lan egingo bagenu? Buskizun zerragarria sor genitzake. Nire dantzaria, zure kantak, saloi eder honetan biak batutak kasoseko erreginak. Entzun ongi hau, rock and rolla da, etorkizuneko erritmo modernoak kasoseko erreginak. Erritmo berri honekin, askoz ere hobe elkarrekin mugitu da gozatu, rock and roll.
baditute deia interesgarriak numeroa gehiago betzeko. Bota, lasai. Neskak, hurbildu. Ardigarria, zientzialari honek egin duen guztia. Plutonioa eta Berilioa horrelako torlojoekin kombinatzea eta espazio denbora loirro horiek hausteko zuloetz bat egitarena, horrek logika hutsa du. Ez dakit nasak nolaz duen horrelako asmakizunik lehenago sortu. Barkatu, ziurtetan gaude. 1880an. Bitakora kuadernoa, 1880ko maiatzaren 5, Far Westean, lagin guztiak hartutak, bueltatzeko prest. Mila esker guztiagatik. Izugarrizko bila izan da. Aizue, badoaz, zatozte agurtzera. Badoaz, abentura bukatu eginda, txera bueltatzeko ordua da. Zoragarria izan da, hemen karitzea badoaz. Bai, joteko ordua iritsi da. Gainera gure lagunaren dik, ilargian dabil. Nasa bisatu behar dugu lehen bailen. Zer, bueltatxo bat eman nahi? Utzi, hanemenke bitzeak zorabiatu egin nau. Guazen?
diskoko sarrerarako iristen ere. Baina, nonde Montre sartu zara? Beraz, hau da nire aita sortutako makina. Hainbeste pelma da zerbaiterako balio izan du. Eta, mando hau? Ideia bat dut. Tuta utzi ditugu froga hauekin. Nasakoak ez da? National Aeronautics and Space Administration. Ikusten, ikasi dut. Zuzendariaren aurpegia ikaragarria izan da. Azkar, ez dugu egun osoa, Perseida itxaroten izango duzue. Eta denboraren makina? Ai ama, lapurtu dizuete. Uste dut badakidaran ondagoen. Nekane! Uste dut eman diazun dirarekin ez duala nahikoa izango.
nekean bezala. Beti gurekin lagunen itzala. Xorion txua adiskide bat duena, benetan beratxan baita. Zantzazu landare txiki baten antzera, loratuko da udaberrian. Eskuak lotu ta gogoak batu, elkarri heldu beldurrak uxatu. Pozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Beti gurekin lagunen itzala. There's no turning back. For the first time we come alive. There's no looking back. There's no turning back. Are you where you wanna be? Seeing what you wanna see.